Izatez Deustuko ikastola sortu zenean, duela 50 urte, sortu zen pisu batean, partikular baten pisu batean. Hainbat gurasoen ekintza izan zen, ari bultzatu zuten, eta uste dut Done Petri plazan zegoela. Ikastola hasi zen pisuan, Lehendakari Agirre garaiaretan Avenida del Ejército zan, eta hor pisuan hasi ziren hasierako ikasleak, familia batzuk. Eta gero ni hasi nintzen San Pedroko lokaletan, 3 urterekin. Handik nahiko gitxi gogoratzen dut, txikiegian nintzelako, eta handik joan ginen San Felicisimora. Eta gero nahikotan leku aldatu zen, beti erdi eskutu egon behar zuen, zaraietan eta urapean eta zeuden, eta beti borrokan egon dira bizirauteko edo, lokal berriak aurkitu ari izan dituzte, egon dira ere San Felicissimo Elizan, eta bat. Eta azkenan ja lortu zuten hemen Deustuko botikazar inguruan edo fabrika ohi bat bereganatza edo, birmoldatza bebai, eta ikastola hemen kokatu zen, doain bat urte, eta horrela pasatu da, hori, 50 urte. San Felicisimoko oroitzapenak asko dira. Alde batetik irakasle pilo bat, hasierakoak, txikitakoak, Marifeli, Agurtxane Jaio, Agustin Ozamiz, Bitxorre Gurrola, kantaria, ez dakit ezagutuko duzuen. Hainbat eta hainbat. Kriston ilusioa ditzen deuz, basoaz ikastolatik eta ospakizunatik ikastolan, osake ilusioa. Pilo bat horitzapen, txikitan jolasten nituenekoak, ondo pasatu nituenekoak, txarto ere bai, baina, pilo bat esperientza bizi izan ditut hemen, lagunekin, nire harreman sozial gehienak hemen izan dira, eta horitzapen mordoa, itxela. Bizi izan dugu hemen, lagunak, irakasleak, dena. Hemen daukaguz ikasleak, 700 piku aurten, 13 ikasle hasita, tartean hainbeste ume eta Deustuko biztanle euskaldun du, ni hoien artean, nire gurasoak euskararik ez zutelako egiten, eta hori horrela definituko nuke, ezta? Hainbat 2000 eta piku ikasle euskaldun du, batzuk euskaldun sarrak etxetik, lehen aipatu ditugun moduan, baina beste hainbeste euskaldundu ditu ikastola. Gurasoak azken batez deustuarrak edo deustun bizitakoak izan dira eta dira, eta ikasleak hemen errotu dira, eta hainbeste ekintza ikastolatik aparte hemengo gurasoek eta ikasleek bideratzen dute gaur egun. Hala nola Berbaizu elkartea, Txantxiku gazteentzako edo umentzako egiten diren ekintza. Badauka pizka bat oraindik giro herrikoi bat, nire ustez auzo berezia da, eta Deustuko ikastola uste dute auzo honen elementu garrantzitsu bat dela, herriko taberna edo eliza izan daiteken bezala, ez? Euskara, nahiko auzo honetan beste Bilboko beste askotan baino zabalduago dago, erabilagoa da, eta gian badauka ikastolak zerikusirik horrekin. Egin genuen gauza berezi bat, argazki erraldoi bat belaunaldi desberdinekin, hau da, ikastolan hasitako gurasoen seme-alabak ikastolan ikasitakoak eta horren gaur eguneko seme-alabekin, 3 belaunaldi desberdinen argazki erraldoi bat. Eta gero pixka bat utxita egon zana, hasiera-hasierako ikasle hoiei pixka bat omenaldi bat egitea. Egu baditugu ikastolan amaitu ditugun ikasleok olako horla bat, ikasketak amaitu genitulako ikastolan, baina ikasle horiek, hasierako ikasle horiek ezin izan zuten horrelari jaso, ikasketak beste toki batean amaitu behar izan zituztelako. Hasierako garaian, San Felicisimoko sotoetan geundenean, aia argirik ez gendun ikusten, eta pasilloetan edo barruko patiotan
Iñaki Landa zen marrazkilari bat, egindako irudiak genituen, orduan patiora atera burua eta ikusten genituen olako marrazki dotorea. Eta bueno, pixka bat omenaldia egiteko, gero bera ere ikastolako gurasoa izan zen, horren margo bat egin dituzte DBH-ko ikasle artista batzuk, ezta? Eta bueno, dotore gelditu da, hori gogoratzeko. Prestatuko da bebai, garaiaretako gela bat nolakoa zen, olako txoko batean. Noski, Lau haizetara kanta, oso importante ikasle ohi batzuk egindakoa, eta hori grabatu dugu, bideoklip bat eginda, eta ia bideokliparen aurkezpena ere egin dezakegun. Lau haizetara berrogeita hamar urtez, zenbat amets, ta zenbat historio, destuko ikastolan euskara bihotzetik, Espainetara. Lau haizetara. Ikastolaren historia jasoko duen liburu aurkeztuko da. Nahiko dotore gelditu dela iruditzen zait. Lantegi baten aztarnetatik, euskaraz bizitzeko gogoetatik hizkuntzarrenaz mundura arro, azal gaitezen akordez beterik, nondik nora joan diren irri. Liburuaren egunean ere egin zan oso erakusketa polita 50. urteurreneko gaiarekin, eta hor bai ikusten zen ikastolaren ibilbidean nondik norakoa izan zen, zelako materiala erabiltzen zen. Argitxoren lehen bizita. Lau haizetara berrogeita hamar urtez, zenbat amets, ta zenbat historio, destuko ikastolan euskara bihotzetik, Espainetara. Lau haizetara berrogeita hamar urtez, zenbat amets, ta zenbat historio, destuko ikastolan euskara bihotzetik, Espainetara. Lau haizetara.